Ondarruko Zubizarrean gaude. Bertara etorriko da Amaia, bere amaren bikotekidearekin, Ibonekin, eta hemen esango diogu bere ametsa aukeratua izan dela. Bitartean, ea zerbait arrantzatzeko gaina izan. Iepa, bikote, egunon. Opa, egunon. Zen moduz? Zu? Zu ezagutzen zaitut? Zein zara? Amaia. Amaia, goratzen zara niekin? Lagunduko iazu? Zerbait harrapatu dudala uste dut. Hartu. Venga, goruntza, bakizu? Beitu, honela. Pixka, eman. Uri, Amaia. Eman. Zer daukagu hor? Arraina ez da, baina beste zerbait, bai? Opari txartela. Globo hegaldia. Amaia, zure ametsa aukeratu dugula. Albiste ona. Oso arraroa izan da. Ez nuen espero, ze pertsona asko daude eskolan. Eta ni aukeratzea zaila zen. Amaia, iritsi da egun handia. Ama globoan igotzeko eguna. Nola hartuko duela uste duzu? Ondo. Bai, gustatuko zaio, Ibon? Bai, sorpresa handia eramango du, Bai. Eta, orain non dago ama? Lanean, Non egiten du lan? arraindegian. Arraindegian. Eta zuri ze arrain gustatzen zaizu? Legatza eta antxoak. Primeran, laster elkartuko gara berriro, bale? Bien bitartean, zuek arrantzatu pixkat. Bai, oso. Eskerrik asko. Neura ama aukeraturo ze beraz zoriontsu izateko eta gustakoak onelako. Eta orain, Itziarren bila. Gozamena da, Ondarruko kaleetan zehar ibiltzea. Epa, kaixo. Zer moduz? Hemen erreportajea grabatzen ari gara. Hemen bai arrain freskoa, Eta oain gehien saltzen dana zer da? Danetarik. Hemen denetarik, saltzen nau. Esan dizu ez, Zubizarrean ibili naizela hor arrantzan, arrainik ez dut harrapatu. Baina amets bat bai, harrapatu dut. Sei. Eta amets horrek zurekin zerikusia dauka, Itziar. Zure etxeko norbaitekin zerikusia dauka. Bai. Emango dizu pista bat? Etxeko horri, antxoak eta legatza. Asko gustatzen zaio. Bai, alabi. Alabi. Nor da Alabi? Amaia. Amaia. Zer jatorra dan Amaia. Amaiak amets bat eskatu du zuretzako, eta orain bete egin behar dugu amets hori. Aldatu egingo zara? Hau dana lotuta dago, nagusiakin lotuta dago. Lasai. Bai. Baina postu amets bat bete behar dugula. Emozionatu intzara. Arrituta. Amaia, telebista eta zeo hortik, notxako da, hause. Flipata. Ze, kuriosoa egingo zaizu guzti hau. Bai, asko. Arrituta geratu nabe bai. Konta eguzu nolakoa da Amaia? Amaia, inteligente, hori asko, bihotxoneku, eta notxako dana da. Eta elkarrekin zer egitea gustatzen zaizu, Kirola. Oso kirolariak zarete? Ez, egia esan da, ez. Baina elkartzen gazenin, beti egiten dugu zeo zer. Patinajea, piztinan egon, edo korrika, edo beste zeo zer. Eta horrela disfrutatzen duzue? Bai, asko. Pikaten bata besteai. Por leian. Bueno, eta orain datorren erako prest? Bai. Bai? Bai, asko. Zu lasai, zerain datorren guztia ona izango da. Bai. Badoaz, poz-pozik, amets honetako bi protagonista handiak. Oso politxe. Buelta bat emon dau, alaba eta biso, elkarreaz, bata besteari pikaten, neu beratxetik egon da, baina animo, eta oso politxe. Itziarrek uste du, alabarekin patinetan ibiltzea dela ametsa. Haze sorpresa hartu behar duen, alabaren benetako ametsa ezagutzen duena.
Itziar, Amaiak amets bat eskatu digu zuretzako. Amaiak pozik ikusi nahi zaitu. Eta horregatik, egin duzue, patinetan paseotxo hau. Maitasunez betetako musika batekin. Globoaren barruan, uste dut, mezu bat dagoela zuretzako. Tori. Justu bilbot. Bai, uste dut mezu bat dagoela barruan. Irakurriko gauzu? Eskapai nahi dut, baina ez. Ama, nire ametsa da, zu zoriontsu izatea. Espero dut, bidai hau gustatzea. Mundutik ama, hoberena zara. Maite zaitut. Cariño. Neska jatorra da, Irakurri dudanean, nire bizotzan, elkiro kriston sentimendu, nire alabagatxik, eta, bueno, izen egarrez. Bueno, bikote, eta patinetan paseo honen ostean, zer badukazue planik, Zer planik? ez? Ez. Libre zaudete? Bai. Aguazen iruro furgonetara. Txupa. Ara. Bai? Kaixo. Beitu, sartu barrura. Kaixo. Jarri gerrikoak, hori da. Oso. Ibon eta Irati, ezta? Hori da. Alaba. Bai. Bijo. Ba, orain bai, denok gaude. Bai. Familia osoarentzako plan bat daukagu orain. Vale. Amaia, lagundu behar diazu. Ai. Aterako duzu, hor dauden antifasak aterako dituzu? Bai. Ai. Bakoitzak bat jantzi behar du. Venga, ya, soñera. Honi pini bildu? Bai, Venga. ez duzu jakin behar nora guazen. Oso ondo. Ez da zer egingo dugun ere. Vale. Dakigun gauza bakarra da, familia osoarentzako plana dela. Bai? Eskerrik asko. Ama alaba eskutik helduta, zer ba? Bai, Beti. beldurtuta doa, ala. Bai, normalin beti joten garrela. Iratik ere aitari pasatzio eskua. Danak, Iratik ere horien nuen ikusten. Orain bai, familia osoa bilduta dago eta orain bagoaz benetako ametsa burutzen saiatzera. Nora, Urduñara. Badoaz, poz-pozik, amets honetako bi protagonista handiak. Oso politxe. Buelta bat emon dau, alaba eta biso, elkarreaz, bata besteari pikaten, neu beratxetik egon da, venga, moia, animo, eta oso politxe. Itziarrek uste du, alabarekin patinetan ibiltzea dela ametsa. Haze sorpresa hartu behar duen, alabaren benetako ametsa ezagutzen duenean. Itziar, Amaiak amets bat eskatu digu zuretzako. Amaiak pozik ikusi nahi zaitu. Eta horregatik, egin duzue, patinetan paseotxo hau. Maitasunez betetako musika batekin. Globoaren barruan, uste dut, mezu bat dagoela zuretzako. Tori. Justu bilbot. Bai, uste dut mezu bat dagoela barruan. Irakurriko gauzu? Eskapai nahi dut, baina ez. Ama, nire ametsa da, zu zoriontsu izatea. Espero dut, bidai hau gustatzea. Mundutik ama, hoberena zara. Maite zaitut. Cariño. Neska jatorra da, Irakurri dudanean, nire bizotzan,
Eukidok kriston sentimendu, nire alabagatxik, eta, bueno, izen egarrez. Bueno, bikote, eta patinetan paseo honen ostean, zer badukazue planik, Zer planik? ez? Ez. Libre zaudete? Bai. Bagoazen iruro furgonetara. Ah? Ara. Bai, kaixo. Aitu, sartu barrura. Kaixo. Jarri gerrikoak, hori da. Oso. Ibon eta Irati, ez da? Hori da. Alaba. Bai. Bijo. Ba, orain bai, denok gaude. Bai. Familia osoarentzako plan bat daukagu orain. Ah, bale. Amaia, lagundu behar diazu. Ai. Aterako duzu, hor dauden antifasak aterako dituzu? Bai. Bai. Ai. Bakoitzak bat jantzi behar du. Venga, ya, soñera. Honi pini bizgau? Bai, Venga. Hene. ez duzu jakin behar nora guazen. Oso ondo. Ez da zer egingo dugun ere. Bale. Dakigun gauza bakarra da, familia osoarentzako plana dela. Bai? Bale. Eskerrik asko. Ama alaba eskutik helduta, zer ba? Bai, Beti. beldurtuta doa, ala. Bai, normalin beti joten garrela. Iratik ere aitari pasatzi eskua, Ah, danak iratik ere horien nuen ikusten. Orain bai, familia osoa bilduta dago eta orain bagoaz benetako ametsa burutzen saiatzera. Nora, Urduñara. 1, 2, 3. Itzia zer, Joder, harrituta? bai. Jol. Handia da, Ja. Oso. Bai, Oso. oso dice. Zako superhandixera. Telebistan ikusitxo, bueno, baina eske onaia, eta gora, jota gorpuz guztiok kertu bizu gora behatzeko, impresionante. Orain bai, Oran bai, ez? Amaiak eskatutako ametsa betetzeko ordua iritsi da. Herrik asko. Amaiak esan zigun, nola Egipton gelditu zinen globora igo ezinik. Bai, han geratu nintzen, hortxe. Nola izan zen ura, zergatik izan zen horrela? Ba, meteorologia gatzik. Eta azkenin ezin gendun jun. Amaiak esan digu, oso abentura zalea da, Bai, ama. eta nire txoriburuk. Ba, orain bai, arantzak kentzeko Ama. aukera izango duzu, zure ametsa betez eta baita Amaiarena ere betez. Eskerrik asko. Zure talur geratu na. Familia danak igotzeko prest? Bai! Hemen ez da inor damutzen? Ez. Bueno, duda. Ziar, petxatze duzu, atzera bueltan edo... Ez, eta pentsatu bez. Ez, gora. Barrurenu. Oso ondo, bagoazen barrura. Bai? Barrure. Ez dugu birritan pentsatuko. Aurrera. Prest nago, igotzeko eta ondo pasateko. Itziar ja aldatu zaizu aurpegia, eh? Zeba, Hau mugitzen hasten da, berdin dio. eta Gora! zuk nahi dizu gora, gora Gora, eta gora. gora eta gora. Bai. Urduritasunak kanpora, beldurak kanpora. Ez, beldurra bai. Zure Bizitza beldurra? nu. Beldurra badaukat, baina Baina, venga, gora, venga. aurrera. Denok nahi dugu, ezta, Amaia? Irati? Venga, Joseba! Gora, gora eta gora! Ole! Pull me up, and I am feeling down. Azkar doa hau, eh? Bai, Oso azkar gora. It's wheeling round and ederra guapo. Ostia! I don't know. Josebak esaten duenaren arabera, haizearen esku gaude. Bai, orain bai. Beak kontrolatu ezake, baina ez hainbeste. Haizeak asko kontrolatzen du, nora goazen eta non bukatuko dugun ere. Ze Amaia ze iruditzen zaizkizu bista. Polita. Bai? Ama pozik ikuste duzu? Bai? Eskerrik asko. Mila esker. Keep on flowing.
Laurak elkarrekin globoan paraje eder honetaz gozatzen. Haze amets ederra, hemen goaz, txoriak bezala, egan. Bista ederrak, Bai, Impresionante. Ederrak. joder. Zugarria. Amaia, oin, zure laguntza behar dut. Beitu, hementxe kaxa bat ekarri dut. Hemen dago eskumuturreko bana, bakoitzak izen bat dauka. Banatu danon artean, bai? Hala. Politxe? Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia. Ez jarri orainik, Politxera, Eta hori zuretzat. Hala. Ni naiz globonen kapitaina, ametxen arbolaren aurkezlea baino ez naiz, baina hala ere hitz batzuk eskaini nahi ditut, bai? Oraindik ez jantzi eskumuturrekoak, Helduko dituzu ez zuen eskuak? Horrela edo... Horrela, lau eskuak hementxe, horrela. Bai? Une politau ahaztezina izatea nahiko genuke. Orain arte bezala familia kementsua izatea. Une zailei aurre egitea. Eta elkarri ondo zaintzea. Orain bai, eskumuturrekoak jantzi, eta nahi bauzue besarkada potolo bate bat. Familia ederra osatzen duzue. Oso. Eskerrik asko. Mil esker zuen amets honen parte izaten guzteagatik. Eskerrik asko zuei, amets hau egia bihurtzeko. Hemen goian laino eta oztopo guztien gainetik, indar berrituta aterako dira Itziar, Amaia, Ibon eta Irati. Pultxeri pini dugun momentu, oso politxe izan da. Familia osatzen hasteko oso hunkigarria izan da, lau pultsera, eta amets bateko lau pultsera bakoitza jantzita edukitzea. Itziar oso pozik egon da, unkituta ematen zuen. Denbora guztian bere begitara begiratu eta begirak bizdira zuten. Bai, punto bat izan da, elkarreaz zeo zer egiteko, eta bebai batute egoteko oso momentu espezial batean. Espero dut ametxe hau gure familizintzako oneako juti gesa batzi eta ze beti ez garoten batea. Gaurkoa ere egun aparta izan da. Ondo sentiarazten nau ametsak egia bihurtzea.